Gauak badoaz beren ari misteriotsuekin. Gero eguzkiak datoz ametsak hiltzera. Neskak gibelera itzuli du begirada, mutilak ikusi duenez. Haizeak altxatu eta endredatzen duen ilea. Irekitzen ez diren Espainiak, itzen ordezko diren begirakuneak. Eta aurrerantz begira, segitzen du neskak bere ibilera. Parentesi artean, utz daiteken unea. Laster, biek astuko dutelako. Eguzkitan, galdu da kardantzilloa, eta zu hemen, oinak areatan zurkaizturik. Etxerantz itzuli, eta jada barruan nengoen, baratze aldetik kexu bat entzun nuenian. Orduan, korrika abiatu nintzen. Kale argien arteko ilunpeetan, zer aurki daiteke? Oroitzea, itzultzeko gogoa da. Beti itzuli nahi dugu. Leku bat aurkitu behar da, inora itzultzeko gogori gabe bizitzeko modukoa. Orduan behar bada, ez dugu ezer oroituko. Horitze da, okupatuko dugun leku ziur bakarra. Bitartean, mapa kolorestatuei begira, bilatzen eta itzultzen ari gara beti.